Bueno, ba, prest ez, oraindik badugu tartea aste honetan, baina bueno, ba, pretenpora guztia planifikatu dugu pixka bat, ba, lehenengo partidora prest iristeko, eta egia da, bueno, egutegiak nahi izan dula ba, lehenengo hiru jardunaldiak ba, oso potenteak izatea, baina bueno, egia da, oraindik ajuste batzuk egiteko denbora dakagula eta taldea prest iristen dela, ez? Hiru partidu hauek, ba, bueno, mintzat ondo konpetitzeko eta asmoa dakagu gerra hundia emateko eta alik eta puntu gehien ateatzeko. Bueno, bai, ez nik garbi dakat, nire bigarren urtea izanik, ba, bueno, ba, badaukagula ibilbide hori, ez, aurreko urteko ibilbide hori, ba naiz eta sailkapenean ez islatu nahi genuena, ba, bueno, pausoak eman ditugunak, eta esaten nuen leheno, ez, abia puntua egia da, ba, bueno, ba, momentu nentan, pixkat gorago egon daitekela aurreko urtean aukuntearekin konparatuta, eta helburu zehatza ba 8 lehenekotan sartzea izanik, ba bueno, ba nahi dugu ba hori, ez? Ba saiatu hori kumplitzen eta hortik aurrera ba ikusi har kapazagean ba hor mantentzeko eta momentu konkreturen batean ba baloratu pausu bat gehiago ematea, ez? Nik uste dut helburu zehatza hori izan bardula eta hortik aurrera ba ikusi eta baloratu momentu konkretu horietan ba pausu hori emateko, ez? Bai, bueno, inoiz ez dakigu noiz den momentu honena, ez, ba, talde fuerteen aurka jolasteko, ez, ba, bueno, modu hontan tokatu da egutegia, lehenengo hiru jardunalitan jarraian tokatu zaizkigu, aurrek urteko lehenengo hiru salkatuak, baina, bueno, alde hortatik, ba, bueno, ilusio handia dakagu, gogo handia dakagu, nik uste taldea prest iristen dela, bai fisikoki, bai mentalki, eta bueno, ba, zentratu behar dugu ba, energia guztia lehenengo larun bat honetan, nik uste aukera handia ditugula ez zerbait ekartzeko. Creo que siempre ha sido uno de los puntos fuertes de nuestro equipo, pues el ambiente que tenemos dentro, ¿no? Que luego siempre se refleja en el campo. El año pasado pues no fue una de las mejores temporadas, pero hemos venido haciendo un buen papel el resto de los años, ¿no? Y esperamos que este año, partiendo de ese punto de vista, desde ese punto de partida, como ha dicho Unai, mucho más alto, tener unos mejores resultados. Derbi batekin hasten gea, derbiak beti ba, bereziak izaten dira, eta bueno, ba, uztailetik ari gara lanean ba, lehenengo partidua prestatzeko eta denboraldi osoa, eta gu ba, gogokin ja azteko, dana emateko, eta irabazten baldin badugu, ba, asko zu beto.